Galdera da, badakizute zeiten dugun horta puntun? Ordenadoren ibiltzezate. Diseño eta olako gauzak, ez da? Puta idea. Puta idea. Siempre me lo he preguntado. Algo de informática sí, seguro. Baina zerbitzu informatiko ze klasetakoa, o... Grafiti jo hie ni beti fikatzen nahi. Eta batzu daude oso nahi. Ba ez dakigu. Ba, ez dakit, web horrialdeak lantzen dituzue? Idea, ez dakit ez zerre. Zozea ordagaino eta hitzetela baino. Porque ez gea aklaratzen. Galdetu deu eta gu ez gea oso ordenadorezariak eta gehiegi ez dakiu. Komunikazio estrategiak, komunikazio plangintzak. Beti pasatzen nahi zen irrifarro bat ateatzen zait. Ze ematen du rollo hona da hola.